Kaixo, ongi etorria, zenbaki negatibo batekin topo egiten dugunean, hemen bezala, minus 1385 gradu, zenbaki negatibo horrek zer esan nahi du? Esan nahi du, angelua neurtzerakoan egin dugula, ez orain arte bezala erlojuen orratzen kontrako zentzuan. Horrela, baizik alde erlojuak mugitzen diren bezala. Horrela. Nola den, 360 gradu baino gehiago, esan nahi du, bira bat baino gehiago eman ditula, bat, eta beste bat, eta ez dakik guztien bat. Orduan, bilan egin beharko ditugu. Lehenengo, kalkulatu beharko dugu, zenbat bira ematen dituen eta zenbat gradu dauden soberan. Eta bigarren lana izango litzateke, soberan dauden angelu horiek kokatzeak kuadrante batean. Orduan, jakiteko zenbat bira ematen dituen eta zenbat gradu dauden soberan, erabiltzen dugu tekla gogoratzen zira, ezta? Horrek ematen digu zatidura eta ondarra. Orduan egin beharko nuke. Minus 1385 gradu, zati 360. Tekla honekin. Eta ematen digu minus 3,875. Arazo batekin gaude. Ez dugu eman zatidura eta ondarra. Zergatik minus sartu dugulako kalkulagailu honetan. Orduan egin behar dugu zatiketa, baina zeinuri gabe. Orduan sartuko dut orain berriro, 1385 zati tekla honekin 360, eta orain bai, ikusten duzu. Ematen digu, zatidura 3 eta ondarra 315. Orduan dea, zatidura 3, beraz 3 bira, eta ondarra 315 gradu soberan. Hau da, behar genduna. Zer gertatzen da zure kalkulagailuak ez baldin badu tekla. Emango dizuke derrigorrez hau. Ezta? 3, orduan, nola egiten da, nola kalkulatzen da zer dagoen soberan. Egiten da erantara. Hau ataba zaizu, egiten da. Hartzen duzu, 1385. Eta kentzen diozu, 360 bider zati osoa. Zati osoa beti, amartara kenduta. Horra egiten badezu, zatitzailea bider zati osoa, eta kentzen baiozu hasirakoari, hemen geditzen zaizu 315 gradu. Hau da behar duguna. Hoi da importantea. Orduan, falta zaigun gauza bakarra da minus jartzea. Zeinoen minus da. Guazen kokatzea hemen. Hasten baldin bada minus 315, ez da? Zerotik. Noa joaten da? Hemen dago 80. Hemen 180. Hemen 270. Nun izango da orduan? Hemen baite. Nola kalkulatzen da positibo bihurtzeko? Begin behar duguna da. Guk, hau baldin badakigu, dela 315, guk jakin bat dugu hau. Zer egiten da? Egiten dena da. 360 ken 315. Kenketa egin behar da. Hau da importanteena. Horren, kenketa egiten dugunean, edo neba duzu batuketa, zenbaki negatibo bat da, egin dezak ez hau ere bai, gehi, zenbaki negatibo hau, bi, gradu dira, atako zegu guk behar dugun angelu hori. Orduan, 360 ken 315, 45 dira. Horren, 45 gradu izango litzateke hemen jarri behar duguna. Hau dena, kenduko dut orain. Sinua, 45 gradu positiboa, ze hau da, hau dago, ikusten duzu, ezta? 45 gradu. Kosinua, 45 gradu, eta tangentea, 45 gradu. Ego balitz, adibidez, bigarren kuadrantean, hirugarrenean, jarri beharko dituzke, segun zen kasotan, negatiboak. Baina lehenengo kuadrantean daudenez, denak positiboak dira. Hau, kalkulagailuekin ateazakezu, edo buruz, nik uste dut hau badak izularia, ez? Hau zen bada, biren erroa zati bi. Hau ere bai, eta zatiketan emaitza bat. Eta horrela bukatuko genuke. Orduan gogoratu, zenbakia negatiboa denean, ari gera zentzu hontan. Eta kokatu behar dugu behar den kuadrantea. Eta ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!